Atxaldeon, Manoi. Hemen, berriz beste ostiral bat igan. Eskerrak etorri zaren, ikerketa. Bai, gaur, produktuak analizatzen ditu naiz, produktuen markak, izenak eta ea egokiak eta bere osagaiak, marrazkik eta hori dana, egokiak diran ala ez. Eta adibide batzuk ekarritu zuek danak etxen ikusteko, hasiko gea vainilazko budin batzukin, Carrefourren biletutakoak, eta hauen osagaiak argi ikustitzagun. Hor daude pixua, karbohidratoak, portzioa, proteinak eta azpialdean kokaina azaltzen da. Bai, normala. Bai, ez dakit oso normala dan, edo adar jotze badan norbaitena, baino harrituta utzi gaitu, hemen zenbat gramu ekartzen ditu. Dela normal alda hori, edo? Alako frigonida. Baina, hau harrapatu du. Gure pagadik ikerketan harrapatu du, Hoixe, bai. Alaxe da, bai. Bueno, beste, markaren izenakin asmatzea ere ez da erreza. Eta, bueno, ikusi dugu Ikurriña marka batek, ze izen duen, ikus dezagun. Ikurriña marka? Ikurriña marka batek, bai, Euskal Herrian diseinatua, baina Txinan egina. Hori apelena. Bai, hoixe, eta buru handi izena du Ikurriña markak. Hau Ikurriña marka bada? Bai, Ikurriña marka bada. Buru handi Ikurriña marka bada. Hortxe, bai, poliestarra, nola garbitu, buru handi Ikurriñek, bai. Hola, pixka, egoskorrantzako, Ikurriña marka, hortxe dugu. Ikurriña marka, ja. Ze Ikurriña aukazu zugetxean, buru handi. Hoxe. Bueno, gero daude, produktu batzuk izen batekin imaginatzen geha, eta aldatu ezkeo zer gertatzen da. Ba, ikusi dugu atzerrian Googleekin ze pasatzen da. Google interneteko bilatzailearekin, komuneko paperari Google deitzen diote, Tailandian. Harrigarria. Bilaketa. Bai, igual, Bing edo Yahoo erabiltzen duenak esango du, Google kaka bada horregatik. Atentzioa eman digure bai, Google marka honek, hortxe... Konfesau, zenbat bider ibili dozu Twitter komunian. Pila bat. Da Google. Beti, okurrenti izaten ez da, beti komuniakotea. Aipada. Pronoa. Bueno, Ikeakoak ez dira finibili lorontzi bati izena jartzerakoan. Ikus dezagun nola izan duen Ikeako lorontzi honek. Papaja. Papaja, bai. Suabizatzen, Estebanek ez du papaya, baina hortxe papaja. Nik uste Kleenex batzuri asko egokiago izango litzatekela, lorontzi batzuri izen hori jartzea baino. Bueno, eta ikusi ezagun, nik oin daukat, hau ikusi eta gero, lorontzi hau ikusi eta gero, aldarrikapen txiki bat egiteko. Nahikoa da aurraren esplotazioarekin batipat meloien pegatinetan. Ikus ditzagun meloien pegatinak, danetan aurrak erabiltzen dituzte, hortxe Victor Manuel, Carmencita, Claudia, Ramon Fina, Zaira eta olako danetan, denetan aurrak daude. Zer gertatzen da meloi distributzaile edo... Sekula nion honi erreparatu, baina ez? Meloien etiketetan beti ume bat? Bai, beti fijatzen gaber meloia zea biguina da gola inez, baina geho pegatinan beti aurrak daude. Ez dakit, distributzailean semiak dian, edo ahorratzea, aurrezteatik jateatzen dituzten, eta batek atentzioa asko eman digu, hause dala, ikus dezagun, meloi batian zaurkute dugun, Vicentin. Hau, gerra osteko ume bat, hortxe be bandolero kapa horrekin, honen magina harto bizarrarreko zion kaltxamotxetan, Jaime. Eta, Vicentinek, pixkat hola entrañable eta kariño aldeko eman digu. Bai, meloia erosteko goa maten du. Baina, epoka zalatuz beste bate oso adiezgazgarria bilatu deu, dala Fran eta Txemi, melones eta sandians. Sandians, hortxe ene batekin, eta hortxe daudere bai, bi aurrak, kainita batetik eaten, aurrean loro bat. Hau edia papajita. Hola, sí. Beste produktu hartiene bai daude, originalak eta imitazioak ez da gaina. Bakizu, originalak garestiak izaten diala, eta imitazioak merkesekoak, baina batzutan imitazioak originala baino asko ze originalagoa dira. Johnson's, aceite olioari, aceite Johnson's, olioa, bai. Bertxio bat atea dute dela Jefferson olioa. Amerikarko estatu batuetako presidentekin hasita, Johnson's bat bani bazan, bestea Jefferson. Jefferson, ornato Clinton, eta Washington, eta... Edo Bush, edo aldakan guztik. Olio presidentziala, Bai, olio presidentziala, bai, guztan duen aita santu ganazala olioa, baina ez, Amerikako presidenteke olioa bakate. Baukate, Bai,
Sony etxia bai, bueno, esaten dute batzuen garestiak diela, Sonyko gauzak, eta ateratzaizkio, ikusi dezagun, hoxe, Sonia, hemen aurikular batzuk daude. Ez esan. Hau benetakoa. Bai, ez da, hemen montajik ez da. Tramparik ez dago, ez hau benetako ikerketa bada. Bai, Beraz, Sony izan ordez, norbaitek Sonia atera du. Sony atera du, eta Sonyko PlayStation bakizu, bideo konsolari, atera diote beste bat, dala hause. Polystation. Hortxe, tipografia eta denak. Nintendo gaina. Polystation. Ikusten dugu, grafiak eta tipografiak berdinak diala, eta norbaitek, xikoson, Polystation, bai. Ikuspegi baikorra, beraz. Bai. Hemen, komisaria deitzen zailo, Polystation. Nintendo komisaria. Eta Nike marka famatuari ere, Nike farma. Atera zailo, Badauka imitazioa eta gaina euskalduna gaina, nire zapatileak, nire eskuko muñekera eta nire txandala. Nire, bai, nik esan beharrien. Nire, bai. Eta azkenerako utzi dugu, honena, Spidermanek badakizue merchandising asko dakala, baina nunbait ez dute ondo ulertu marka hau egin dutenak. Ikusi ze jartzen du nor, Shipdre-ma. Zaila esateko, ez da? Bortxe ematen du... Horreuntzan, alako de letro bat eta martxan hartu dituzten, diseinatzekoan, cambiar tabulación, sangría, punalda. Zakalatu izan zidela... Haze letrazo pa egituten hau. Shipdre-ma. Hor bat zegoen osuna, zan Mitsubishi Pajero. Bai, aizen aldatu zioten gaina, Montero deitu diote. Bai, papaya eta pajero. Bai. Hau marka, Marka munduak ematen duena. Marka hola, bonean jo, marken analizia. Oso estimatua. Loien etiketan oso. Hemendik aurrera, berri erosten dugunero, erreparatuko diogu horri. Miguelito, Vicentito, agertuko diren guztia. Aizue, hause, gure benetako pagadik, ze honek imitazio asko dauzka, baina benetako hause da Mikel Pagadik egindako ikerketa. Eskerrik asko, Mikel Pagadik!